Kiroletik emankizunaren hurrengo ikasturteari ekingo diogu gaurkoan. Badakizue, Bidaso eskualdeko saioa dugula hau, Bidaso eskualdeko kirolari buruzkoa. Eta, uda bukatu da, horrekin batera, arraun denboraldia, arraun sasoia, eta gai horrekin ekingo diogu nola ez, aurtengo ikasturteari. Horretarako, Hondarribia elkarteko Xabier Belasko arraunlaria gonbidatu dugu gaurkoan, Irundarra bera, Hondarribiko arrobian hazitakoa, eta aurten eman du urratsa lehenengo trainerura, beraz, Eusko Label Ligako trainerura, eta berak kontatuko digu, aurtengo sasoiaren balorazioa. Zuk esan duzun bezala, amorerik ez dugu eman, azkeneko momentura arte. Dena eman dugu eta burrukatu dugu azkeneko paradara arte. Eta kontxa ondoren jipoi bat jaso genuen, baina buelta eman diogu Benbronko banderarekin eta oso pozik aurtengo emaitzekin mintzat. Egia esan, momentu puntual horietan, Portugaleteko azkeneko estropada horretan edo kontxako bigarren igandean zorte puntu hori falta izan zaizu, ez? Kalerik okerrenak Hondarribiarentzat izan dira. Gure aldetik nahiz eta dena eman beti behar da, ez? Sorte apur bat behintzat eta momentu klabeetan, zuk esan duzun bezala, Portugaleten kaleen arteko aldea nahiko altua da eta sorte auki behar izan dugu. Ze puntutan arte dauka eragina benetan kaleak, ze batzutan ematen du aitzaki moduan ere erabiltzen dela, baina benetan zenbaterainoko da? Neurtzeko zaila da esatea, ez dakigu zehatz-mehatz ezin daiteke jakin, baina hor faktore desente daude, kalea ona edo txarra den jakiteko, eta alde batetik haizea, beste batetik orrontea, hor esaten dizudan bezala faktore asko daude eta denak aurka daudenean zaila egiten da. Hondarribitarrak eta Hondarribi arraun elkarte zaleak oso ondo ohituta dituzu azkeneko urteetan, eta ematen du kontxa eta liga gabe hankamoz gelditzen dela denboraldia, baina 6 bandera eskuratuta ligan ere, zuek ze balorazio egiten duzu barrutik? Hori ez, emaitza aldetik positiboa eta gu lortutako emaitzekin eta burrutak egindako lanarekin are positiboagoa, ez? Egindako estropada guztietan, nahiz eta kalea jakin ez zela izango gure gustokoena edo, gure ehuneko ehuna ematera jungera eta behintzat egindako lanarekin gustora gelditu gera. Lehia oso estua izan da hiruen artean, Oriorekin ere baina batez ere Hondarribi Urdaibairen artean presioa nabaritu duzue, nola gogorra izan da alde horretatik, nola bizi izan duzue? Ez dugu, burruka oso altu izan da, hasierako momentutik hiru traineruak hor egondu gara, eta behintzat burruka hortan aritzeak nolabaiteko presioa zuk esaten duzun bezala ematen du dagoela, baina saiatu gara astebururo presio hori lurrean uzten eta uretara zama gutxiagorekin ateatzea. Argi dagoena da, maila gero eta altuagoa dela, edo gero eta parekoago zaudetela trainerurik onenak eta ikuskizun aldetik, oso udara polita izan da, estropa batzuk segundo bateko bakarreko tarte horretan. Azkenean hor maila altuan arraun egiteak hori dakar, ez? Sekulako segundo gutxietan hor egotea burruka eta lehia, eta orduan ikuskizuna bermatu egotea. Zure lehen esperientzia, lehen urtea izan da goi mailan, Eusko Label Ligan kasu honetan. Nolako izan da salto hori? Diferentzia handia nabaritu duzu orain artekoarekiko? Diferentzia badago,
dudarik gabe, eta bai esfortzu aldetik, bai sakrifizio aldetik, baina azkenean kirola berdina da eta lortutako emaitzak ez dire objektibo aldetik, objektibo beste mailakoak dira, ez? Eta orduan beste modu batera jartzen duzu zure burua, baina bestela antzeko lana egiten duzu. Bai. Aurten eman duzu pausua, baina esan dezagun ez zarela gazte-gazteetako horietako bat, ez? Ez dituzu dagoeneko 18-20 urte. Pentsatzen zenuen iritsiko zitzaizula momentu hau edo ez zenuen horrela buruan? Ez nuen buruan, ez. Ez nuen hori espero. Nik helburu bezala helburu txikiak jartzen joan izan naiz eta aurreko urteri begira beste saltotxo bat edo beste maila altuago bat lortzea, eta orduan pixkanaka zure burua besteen aldamenean ikusten duzu, ez? Orduan pozik sentitzen zera, geroz eta hori beste arraunlarien parean jartzen zera eta esaten zu, hemen izen oso handia daude, oso ezagunak, eta horregotea meritua, ez? Eta nolakoa da haiekin arrauna egitea, orain arte ikusi dituzu klubeko lagunak zenituen, baina telebistan eta pixkate urrun xamar, ez? Eta orain beraiekin batera tostan. Bai, uda diferentea, ez? Naiz eta esango dizut, neguan danok elkarrekin ateatzekea, ez? Orduan beraiekin arrauna egitea ez da hain horrelako diferentzia, baina bai uda partera gerturatzen doan heinean, entrenamendua desberdina dira, azkenean puntu hori, udako puntu hori, beraiekin arrauna egitean sumatzen da, ez? Azkenean trainerua oso azkar juten da, eta beraiekin arrauna egitean sumatzen duzu ez dela arrobiko hori, ez? Bai. Zure ibilbidea orain arte zein izan da? Zu zara txikitatik ibili arraunean, eskualaian ere ibili zinen, bidazoan, eta gero paus hori eman zenuen, zein izan da orain arte zure ibilbidea arraunean? Hori ez, nik esan duzun bezala lehendik eskubaloian aritzen nintzen, eta ikasketa direla eta edo, lagunekin hor jarraitu nuen azkeneko momentura arte, baina ikasketekin hor urte pare bat edo egon nintzen kostata jarraitzen, baina azkenean utzi egin nuen, eta gero ikusten nuen betidanik izan dut arraun mundua gertu, hemen daukagu, egunero estropadak udan, gurasoekin, familiarekin, eta segulako ilusio egongo zitzaidan, behintzat probatzea, jakitea zer den, eta gustora hartu nuen kirol hori, eta hortan jarraitu dut. Aurtengo zein momenturekin gelituko zinateke aurtengo denboraldian? Bakar batekin gelitu beharko banintz, Pasaiko estropadan lortutako emaitzarekin, ez? Azkenean, aurretik arrobiarekin estropadak eta liga bat ere irabaztea RC bi ligan, sekulako ilusioa eta poxa ematen du, ez? Baina ACT mailan hori esaten dizuan bezala, hitz izen ezagutzen diren izenen arraunlarien artean estropadak egitea eta arezke estropadan irabaztea, bandera ateratzea, sekulako poxa ematen du. Orain, badakigu atsedena duzuela, edo behintzat hilabete batez arrauna pixka bat alde batera utzi, nolako izaten da orain hilabete hau, zuentzat? Bigarren atzetik dauzkagun beste hobi batzuk edo egitea, ez? Azkenean pixka bat deskonektatu, arraun mundua alde batera utzi, ez? Saiatu
ez dakit, beste modu batera deskantzatzea, burua behintzat deskonektatzea, eta bueltan pila kargatuekin berriz hasiko gera. Gogoz, beraz, datorren urterako ja. Bai, urte honetan mailarekin oso gustora gelditu gera, eta horre emaitza aldetik gustatu izango litzaiguke beste leku batean egotea, baina horrek ematen digu indarra eta behintzat gogo gehiago oraindikan hurrengo urtearekin hasteko. Oso ondo, ikusiko dugu zer ematen duen hurrengo denboraldiak, momentuz eskerrik asko gurekin izateagatik, Xabier. Eskerrik asko.